Hasi da bai hauteskunde kanpaina, baina baltzen ekiten Euskaldunon aurkakoa askoz lehenagotik datorrela. Eta bai, Josetxo Mujika munduko triatloi txapeldun, baina izue, ikurriñarekin ateratzeko aukerarik ez. Eta izue, zenbat kontu, hauteskunde kanpaina nostalgiko xamar hasi dugu. Aizue, gogoan duzue larrua jotzeko, halako prestutasuna zuen Urduñako alkate jeltzalea? Porque también en política hay abejas y avispas. Izan ere, hauteskundeotan berebiziko garrantzia izango du antza denez emakumezkon botoak? Mujeres al poder. Baina argi eta garbi hitz egiten hasita, argi teleberria zizketan asterakoan ere Afrika Una campaña que arranca con la irrupción de... Eta hauteskundeak hasi dira. ¡Eta Quillo! ¡Quillo! Baina argiz, hauteskunde kanpaina hau aztertzerakoan kirurgikoki herri urratsek halako baldintzatzaile efektua eragin du eta begira bestela Podemos ahalduguko legebiltzarreko bozeramaileak zer nola sartu duen hanka uretan edo nola ere, aizue, hauteskunde kanpainaren harira ez zaizue iruditzen halako eztabaida potoloetan hanka halako erraztasunarekin sartzeko duenak halako deskonfiantza eragiten duela herri urratsen laguntza beharran dira, baina aizue, gazte jendeak zer asmo izango ote du igande honetan bintzat? Botoa, bozka, herri nahia, euskara eta jaia. Eskerrak kirolari ez da, baina kasu honetan kirola bera ere selekzioak euskal korrikalariak kasu honetan eta Azkoirbe Txikiri zorionan gainera euskaldunen artean aurrena bakarrik ez, aurreneko emakume ere izan delako beste behin ere Zegama Aizkorri. Emakumezkoen itzulia, Zegama Aizkorrin izugarrizko marka beste behin ere, Oiana Azkorbe beitiak, eta aizue, albiste gehiago eta onak gainera futbol eremutik, izan ere, eibartarrek lortu dute
eta bueltan dira, aizue, atletik gainera, salbaziotik gertu, ospakizunak batean eta bestean, ezin dugu kexatu eta hemendik ere, zorionak, Eibarko neskei noski baietz. Emozionauta, azkenian indeu lan hau izugarri izan da, azkenian urte guztietako lanak erantzun bat eman du, Paripol bat eta guztian amets bat da hau, eta azkenian lortzeko aukera eukio da oso pozik. Osasunako neskei ere animoak hemendik asteburu honetan ez dute lortu, baina playoffak jokatzen segituko dute eta borrokan noski baietz, ezina ekinez egina traolan argi uzten duen bezalaxe Osasunak. Gorritxoei buruz hizketan ari garela, aizue, jakin-mina piztu digu honotan naizen bertan ikusi dugulako lerroburu hau eta Marta Sánchez bera izan da Gorritxoei buruz hizketan aritu dena, zeinen gogorra, zeinen zaila Espainian bizitzea gorritxoa izan da, ez zaioez arrazoirik falta Marta Sánchezi eta nostalgiko jarri gara, hau naizen errua da, sartuz han bertan duzue, albistea, eta garai batez hain ezagun egin zuen Golkoko gerrako aktuazio miragarri hau eta guzti hau izan da, ez zaiolako bat ere gustatu Marta Sánchezi, monarkiari txistu egitea. Para todos los barcos, para todos los soldados, para todos los marinos. Martin Zabaletaren egiteko epikoa izan zen hori, eta hori ere albiste dugu, izan ere urteak aurrera doaz, askoren zoritxarrerako, baina gure esku dago aprobetxatu nahi izan dugu gora ekartzeko, laster ikurrina erraldoi bat ere biztaratuko dutela, eta turrak Euskal Herria zeharkatuko duen egun horietan zehar, mundu zabalera Euskal Ikurrak lau haizetara zabaltzeko erronka dela aurrean. Edo nola ere, Martin Zabaletaren erronka handi hau gogora ekarri dugun asteburu berberean, azten olako saltxa munduko triatloi txapelketarekin egia esan da, irudiak ikusi eta ondorioak segituen atera daitezke. Campeón del mundo, representando a España, José Mújica. Eta entzuten duzue José Mújica, ez da ez, Uruguaiko presidente ikusten duzue triatleta ezaguna dela honezkero, munduko txapelda hori eskuratzear edota domina golkotik zintzilik jartzear zelako José Mújica lokutoreari entzun diezaiok zuen bezalaxe, baina hau hasi besterik ez egin. Eta hortxe, dominak jartzeko lehen urratsak badakizue, txapelduna, txapeldun ordea, txapeldun ordearen ordea. Eta argi, hortxe, partaide berri bat, igo berri dela oholtza gainera, aurrez baten batek belarrira zerbait esan diolako, nolabait seinalatuz, susmatzen dugu ikurrina dela kasu honetan elementu distorsionadorea. Eta bai, zur eta lur guztiak begira, egia izango dute, bai, ikurrinari teinkada bat egin berri dio, partaide urdin koloreko
persona honek, eta badirudi antolakuntzak edozein modutan gainera bidalita domina jartzear diren momentuan lortuko ote du ikurrina ebatxi edo kenduko ote diote munduko triatloi txapeldunari. ¡Apa, Josecho! Eta bai, etzen Jose Mujika, Josetxo baizik entzun dezakezue, publiko zabalak alaxe ziolako eta txalo artean, baina izue, irudi hauek beste behin ere mundua zeharkatu dute eta batez ere sare sozialak gaur egun badakizu eta une batetik bestera, punta batetik bestera heltzen direla alako irudiak eta oraindik ere ikusten duzue ikurrinak ez duela askorentzako tokirik merezi eta are gutxiago ofizialki. El festejo del campeón de Liga. Campeón de Liga. Xavi lo que quería es un poco evitar, ¿no? Esa celebración pudiera sentar mal en los aficionados pericos, pero es difícil controlar las emociones cuando, bueno... Eta hauek berriz segi dezagun demokraziaren partida zabal eta luze hauetan izan ere azenolako saltxa batzuk ikurrina soinetik kendu nahian munduko txapeldunari eta bestetik ikusten duzue zein ez dakit eredugarri, ospakizuna, eskutik helduta gizonezkoak, futbol zelaiaren erdialde horretan, ba ez, izan ere eskuin muturreko jarraitzaileek ez dute batere begi honez ikusi Bartzelonak edo Kataluniako talde garrantzitsuenak olako ospakizuna egiterik eta entzun eta ikusi besterik ez dago zen olako impunitatez jokatzen duten eskuin muturreko jarraitzaileek futbol zelaietan bestela ere bai, baina kasu honetan futbol zelaietan. La seguridad se está teniendo que emplear y efectivamente invasión de campo de los aficionados del fondo sur, los jugadores del Barcelona que consiguen ganar al túnel de vestuarios. Kataluniako talde handiaren entrenatzailea baina argi zebilen eta jokalariei ziztu bizian armailetan babes hartu eta aldageletara jotzeko agindua ziztu batean eman eta alaxe bete zuten ze ez da ez txantxetarako alako ero kuadrilla futbol zelaien bertan izatea, baina argi ze batzuk larrera egin zuten salto, baina armailetatik entzuten zena etzen ez gutxiagorako eta aintzat hartzekoa Espainia eskuindarra hortxe baita, gero eta arrotuago, eta hauteskundeak futbol partiduak eta triatloi txapelketak argi ze hemen jokaldia berbera ari da izaten. Lo que no queríamos ver, y es que los ultras adquirieran un protagonismo que no deben tener nunca, ha terminado por pasar. Una campaña que arranca con la irrupción de... ¡Está Quillo! ¡Quillo! Izan ere, badakizue hitz madarikatua dela honezkero eta bera ahozkatzea, baina badirudi batzuk ez dutela besterik ahotan gauzak honela hauteskunde kanpainari nolabait erreparatzen hasita. Egunotan izan dugu Vox, Nafarroan, izan dugu baita ere Feijóo, eta guztiek batek zein besteek ere izan dituzte ahotan ikastolak, euskara, etorkinak ere Voxen kasuan, baina ikusten da lako urduritasuna egon badagoela Espainiako hauteskundeetan eta Hego Euskal Herrian gertatuko denak zerikusi zuzena dutelako eta askok besteak beste urteetan bizitako gatazka armatuari etekin atera nahi diotelako gaur egun indarrean den Sánchez presidenteari eta bere alderdiari. Guzti honetan, erdi bide honetan, hauteskunde kanpainan mezuak argi entzun baloratu, hausnarketakin, iritzi kritikoa landu, ez dago ez erreza jaun Andreok. Porque también en política hay abejas y avispas. Rankina borrokatua baitago eta aitortuko dizuegu Andoni Ortuzar jauna guzti honetan trebea eta txapelduna badela betikoa. Por mucho carisma que se piense uno que tiene, se vale por sí solo. Eta gehiagorik ere bada, emakumeon beharrare baduelako Eusko Alderdi Jeltzaleak, halaxe ulertu diogu behintzat, egunotan, baina argi kanpaina hasi besterik ez dela egin. Mujeres al poder. Baina, aizue, lerroburuetara heldu den adierazpena ez, txistea Arnaldo Otegirena eta asko zur eta lur utzi dituena hauteskunde kanpainaren hasiera ekitaldian,
gaurretan bertan, Iruñean, Nafarroaren bihotzean, txiste hau eskaini zuelako Elgoibartarrak Teleberrian zuzenean. Pero los navarros se quitan las herraduras para bajar a la playa, ¿o qué? Eta bai, ikusten duzue, hautagai gizonezkoek zeresana ematen dutela kanpaina honetan, naiz eta hautagai esan dugun, baina alderdietako buruak diren, ez ahaztu, baina udaletxeetako eta herrialdeetako parlamentuetako ordezkariak direla hautatu beharrekoak. Saltxa guzti honetan, aizue, herri urratsek ere jokoa eman digu, ezta? Zer du esatekorik? Podemos ahal duguk? Aizue, gaiztakeria pixka bat ere aurkitu dugu kontu guzti honetan, izan ere, senpere ia urpean geratzekotan zen egun berean, uholdeekin eta ikastolek segregazio hitza tartean sartuta jaso ditzaketen diru laguntza publikoak parekatzeak ez du ez oso arrasto ona utzi, baina ikus dezakezuenez Twitterrak ez du barkatzen eta ezabatuta ere asko dira pantalla irudia ateratzeko ohitura duten sare sozialetako erabiltzaileak eta hauxe da Podemos ahaldu guri egunotan eta batez ere azken orduotan geratu zaion arrasto eskasa. Beste bati irakurri dugu esate baterako Gorka berezi hartuari ez duela oso behionez ikusi gertatutako hau. Besteak beste, hauteskundetarako analisia egiterakoan, hau aurrez aurre aurkitzerakoan, ondorioa ez delako ez batere positiboa, herri urratsek laguntza beharrezkoa duelako eta atzoko egun handiak ez duelako aurreikusitako diru funtsa ekarri. Edo nola ere, aizue, gazte jendea herri urratsen, senpereko badiaren bueltan elkartu zen, eta giro ere aparta. Aizue, lehendakaritzarako hautagai ez dakit, baina boto dezente jasotzen dituena, zetak taldeko pillo reparaz da zalantzari gabe. It can. There's nowhere to run. Sorry. Laster da Spider-Manen azkena pantalla handietan eta zinemak euskaraz izateko beharrezko lege aldarrikatu du pantallak euskaraz ekimenak eta gun noski bat egiten dugu. Eta sare sozialetan honezkero zabalik jarri dutena sinadura biltzeko plataforma izan da. Honen bestez, lege bat tartean jarrita, bikoizketak eta azpititulazioak besteak beste gutxieneko neurriak izateko pantalla handietan. Oh, no way! All of us are. Meet Miguel O'Hara. He's like a ninja vampire Spider-Man, but a good guy. Plus, he's like such a good leader. Miles, there's moments in our stories that are the same for all of us. Some good. Did you bring our baby to another fight? I knew I was gonna regret making her that web shooter. You asked me not to, so I wouldn't. Some bad. You have a choice between saving one person and saving every world. To me, that's an obvious choice. Send me home. I can't do that. I can do both! All stations, stop Spider-Man. You? Me? Everyone keeps telling me how my story is supposed to go. Nah, I'ma do my own thing. Can this day get weirder? I guess it can. There's nowhere to run. Sorry. Eta bai, ezin izan dugu tentazioari eutxi, Spider-Mani buruz hizketan aritzerakoan, sare sozialetan milaka eta milaka ikustaldi dituen bideo baita zuen aurrean duzuen hau askorentzat sinestezina, baina sintonia hau akaso belaunaldi batzurentzako biziki ezaguna, izan ere, urte luzez, hamarkada luzez, oraindik ere eusten dion telebista saio ezaguneko sintonia baita hemen karakterizatutakoa. Baina argi, badago eta bigarren bersio bat.
os he dicho, las habitaciones están a la derecha, a la izquierda hay 2 baños y al fondo la cocina. Lara Paristik Donostiara itzuli da, bikotekiarekin, Donostian bizitzeko asmotan, baina bada zerbait berriz ere zabalduko diona bihotza edo iragana. Eta gainera balea bat tartean. Ze aurkituko du ikusleak pantaila handiaren aurrean jartzen dena? Gauza asko aurkituko ditu. Alde batetik, zuk esan duzun bezala hori da bia puntua. Bikote hau Parisetik dator, eta pixu bat ikustera doanean norbaitekin aurkitzen da, eta ikusten dugu nolabaiteko erlazio bat zegoela horratzean. Pixua erakusten duen mutilaren eta Lararen artean. Hori abia puntu bezala hartuta hitz egingo dugu bai erlazio, maitasun erlazioen inguruan, famili erlazioen inguruan, amatasunaren inguruan. Eta gero beti dago galdera bat hor airean edo, ez? Dela ze gertatu, ze nik beste bide bat hartu izan banu, nun egongo nintzen oaintxe. Eta nik uste dela galdera bat denok bizitzako momentu askotan gure buruari galdetzen dioguna, ez? Bizitzako bide gurutzeak. Bai. Eta bizitzako bide gurutze horiek ziurrenik helduaroan batzutan oraindik ere gehiago nabarmentzen dira, akaso, kasu honetan bezala, parez pare, aurrean berriz ere aurkitzen badituzu, ezta? Hori da, hori da. Eta gainera nik uste dut, 30 urte inguru dauzkagunean, sentitzen degula nolabait, presio sozial bat edo, esaten diguna non biziko zera, norekin, nola, ez? Nolabait heldu egintzea eta ze erabaki hartu dituzu. Eta orduan bai zure buruari galdera hori egiten diozula agian beste adin batzuetan baino gehiagotan. Eta klaro, norbait aurrez aurre aurkitzen badezu askotan hori izaten da galdera hori piztu egiten duena. Bizitzan izenpetu beharreko kontratu horiekin lotuta badijoa. Adibidez, bai. Esan genezake baduela ikutu argizki batzuk baditu, baina ikutu nostalgiko handiko kontakizuna. Nik uste dut, guk egitean geneukan sentsazio nostalgikoa baino gehiago sentitzen duela ikusleak pelikula ikustean. Esan nahi dut, guk agian ez geneukan, agian gure sentsazioa filmea egitean, etzen hainbeste edo hain melankolikoa jendeak jasotzen duen mezua bezala. Horrek zesan nahi digu, ez dakit, agian galdera hori ikusleak galdera hori bere buruari egiten diola, ez? Eta igual momentu hortan dagoela. Bere buruari galdetzen leku honean nago edo beste leku batean egon beharko nintzake edo ez dakit. Zer harreman du izenburuak hausnarketa horrekin? Niretzat, nik uste hau bakoitzak bere iritzia daukala, baina niretzako beti dago gelditasune bat ekaitzean. Beharrezkoa da. Askotan ekaitza sentitzen dugunean gorputz barruan, arnas hartzeko momentu bat behar dugu, lasaitasun momentu bat, pixkat pentsatzeko. Nik uste hortik datorrela, baina agian zuzendariak beste zehoz esango lizuke, ez dakit. Esan genezake gaur egun ohitura hori galdu egin dugula, etengabeko ekaitzan bizi garela, baina tarte hori izan gabe ez, norabidea berreskuratzeko, iparra non dagoen behintzat hausnartzeko. Pantaila handiarekin akaso hori gertatzen ari zaigu? Nik guztiz ados zurekin. Eta gainera, sentitzen dut filme honek egiten duena baita ere hori dela. Zinearetoan sartzen zerala eta batean denbora mantsoago doala. Eta batean arnasa hartzen dezula. Ibilbide horretan, Loreto Mauleonen momentua zein da? Filma honekin lotuta, bestela, zein da biziunea? Nik uste ia guztiok bezala denetatik dakadala bizitzan. Momentu enten agian esango genuke gelditasun hortan nagoela, baina pixkat kontzientzia hartzen. Esan nahi dut gelditasun hori bilatzen. Ze sentitzen dut bizitza oso azkar doala eta ez dudala denbora horrela pasa nahi. Hausnarketa hori egin da, aurrera begira,
Zintzu dira zure proiektuak, erronkak, nahiak, asmoak? Eske ez daukat asmo handirik. Nahiago dut bizitzak ekarri behar duena eta gero eta gehiago saiatzean nik lasaitasun pixkatekin hartzen bizitzak ekartzen duen hori. Dauzkat lan proiektu batzuk eta gustu handiz hartuko ditudanak eta bizitzan ere gogoa daukat gauzak gertatzeko, baina lasaitasunarekin. Filmak eragina izan du horretan? Agian nik uste baino gehiago. Nik uste film honen errodajeak harrapatu nindun ekaitzean. Baina ez ekaitz txar baten, baizik eta mugimendu askoko momentu batean. Eta bai sentitu nuela gelditasun hori ekartzen zidala momentu hortan. Orduan, agian bai eragindu nik uste baino gehiago. Gelditasuna ekaitzean, hori berau ikustera datorren ikuslea, tarte hori hartuko duen ikuslea, erabaki hori hartuko duena. Pantalla aurrean jarri aurretik, zein mezu edo zer aurreratuko zenioke edo ze ideia helaraziko zenioke pantalla aurrean kokatzerakoan? Eskatuko nioke benetan aretora sartzea, disfrutatzea eta bere buruari opari bat egitea. Telefono alde batean utzi, burua benetan beste gauzak alde batetan utzi eta disfrutatzea besterik ez. Eta espero dut ateratzean bere buruari galderak egitea baita ere. Eta aldu gara, azken txanpa honetara musikarekin adio esango dizuegu eta herri urrats euskaraz blai, inoiz baina gehiago hori bai, eta goazen Iruñe aldera, izan ere bertan ibilbedikoak izan zituen lagun Izarok asteburu honetan. Eta alaxe hitz eder hauek izan zituen Izarok eta marabili izan omen da asteburu honetakoa, beraz ibilbedikoek badakizue bere bidetxo horretan segitzen dutela eta belaunaldi berrien ekoizpenak badatozela. Sare sozialetan ikusi dugu badatozela berri gehiago, berri txarrak eta Leiotikan, Gorka Urbizu, hori biharko utziko dugu eta esandakoa. Iruñeko doinu eder eta lasaiokin, gaur adio esango dizugu, baina badakizue bueltan izango gaituzuela bihar, egunero bezalaxe Antenatik albistegi zerbitzu azido honetan eta nahieran aurkituko gaituzuela noski baietz kolpez kolperen sare sozialetan sartu, harakatu eta aurkituko gaituzu bihar arte. Gabon pasa.